Kaixo guztioi, bideoetan jarraituko dugu eremu magnetikoarekin eta hitz egingo dugu adibide konkretu bati buruz, igidura zirkularra gertatuko dena. Demagun, gu daukagula partikula positibo bat, bai, abiadura batekin, eta esartzen diogu eremu magnetiko bat. Hau zonalde urdina da eremu magnetikoa. Ikusten duzuenez, puntutxoak agertzen dira, horrek esan nahi du eremua kanporanzkoa dela. Hau horrela ikusten dugunean, imaginatu behar dugu, hau dela gure ardatz kartesiarra, ezta? Horizontalen eskumara eixa, vertikalean gora i, eta kanporanzkoa doana z. Hau da, irudi hau egiten badugu irudimentsional honetan, izango genuke partikula nonbaiten jarrita, ikusten dugu abiadura izango dela iren paraleloa, beraz gure partikula egongo zen hemen, bere abiadura izango zen horrelako zerbait, bai? Eta fijatzen bagara eremu magnetikoa nola kanporanzkoa den, horrelako zerbait izango genuke. Bai, horrelako eremu magnetiko bat, eremu magnetikoa bel letrarekin adierazten da, bai, horrelako eremu magnetiko bat, horrelako ikuspegitik izango ziren puntutxuak, bai, hauek bezalakoak. Beraz, eremu magnetikoa orrialdearen kanporantza doa. Goratu orrialdea, kasunetan gure orrialdea izango dela zonalde urdin iluna. Ados. Orduan, nik ikusteko indar magnetikoa, goratu indar magnetikoaren adierazpena dela FB, berdin karga, bider abiadura eta eremu magnetikoaren arteko biderkadura vektoriala. Nik nahi badut jakin norantz egingo duen indar magnetikoak, orduan, bi aukera daukat, edo grafikoki edo analitikoki egitea. Kasunetan grafikoki egin daiteke, baina zaila bihur daiteke bideo batean adieraztea eskumako eskuaren legea erabiltzen delako, esku bat, hau da, klasean ego bagina esku batekin oso erraz azaltzen da, baina nola bideo honetan oso zaila denez, saiatuko naiz analitikoki azaltzen leku berdinera helduko garelako. Fijatzen bagara, eta hau bada gure ikuspegia, V abiadura izango da I ardatzaren noranzko positiboan, ezta? J vektore unitarioekin. Eta B, ikusten badugunez, puntutxoak kanpora nola doazten, izango da Z, ezta? Z ardatzaren noranzko positiboan, K. Horrek esan nahi du, gure ekuazionetan bakarrik norabidea interesatzen zegoen, norabidea noranzkoa. Hau bada J vektorial Q, zebeste guztiak zenbakiak izango dira, eta gogoratu karga hau positiboa dela, hau da, ez du aldatuko zeinua, J bider Q, goratzen badugu analitikoki egiten genuenean, gu genukan I, J eta K. Haren Q esaten, baina K esan nahi dute, liatu naiz. I, J eta K, eta gero baitara hau horrela egiten du. Beraz, J-tik Kara banoa eskumara, horrek esan nahi du, I lortuko dudala eta gainera positiboa, eskumara egin dudalako. Beraz, FB vektorearen norabidea eta noranzko izango da I, noranzko positiboan. Beraz, FB izango da zenbaki bat, modulo bat, kalkulatu daitekena baina interesatzen ez zaiguna, eta I noranzko positiboan. Beraz, karga honetan irudikatzen badugu indar hori, horrelako zerbait lortuko genuke. Erabiliko dut beste kolore bat, hobeto ikusteko beltza erabiliko dut. Horrelako zerbait lortuko genuke. Fijatzen bazarete, nola orain indar bat daukan, aurrera egin beharrean, egingo du aurrera, abiadura daukalako, baina pizkat eskuinera, ezta? Beraz, bere urrengo posizioa izango zen horrelako zerbait. Kasu honetan, errepikatzen badugu prozedura guztia, ikusiko dugu, orain, indarra ez doala norabide horretan, baizik eta doala, horrelako zerbait. Eta errepikatzen badugu prozedura, urrengoan, gero hemen egongo da, eta hor dagoenean, errepikatzen badugu, ikusiko dugu, indarra orain horra doala. Eta ikusiko genuke zelan, azkenean, gure hau bezalako zirkunferentzia bat osatuko lukela. Bukaeran horrelako zerbait lortuko genuke. Fijatzen bazarete, hemen gertatu dena da, kargak abiadura bat daukazta, eta indar bat jarratzen du, indar magnetikoa. Honekin kalkulatu duguna eskuinera egiten diona, beraz, biratzen du bere ibilbidea. Eta biratzen duenean, bere abiadura aldatu egiten da. Beraz, abiadura aldatzen denez, orain indar magnetikoa ez da eskuinera izango, baizik eta aldatzen da baita ere. Zergatik abiadura aldatzen bada, hau aldatuko delako. Eta etengabe hori gertatzen da, eta azkenean gure partikulak egiten duena da zirkulo bat bezalakoa. Indarra beti begiratzen du erdira,
Eta, higidura zirkularra baita ere gertatzen zen eremu gravitatorioarekin eta eremu magnetikoarekin oso bestelako modu batean agertzen zitzaigun, baina azkenean higidura zirkularra agertzen zen. Beraz, nik karga bat uzten badut abiadura batekin eremu magnetiko konstante baten gainean eta abiadura eta eremu magnetikoak perpendikularrak badira, kasu honetan bezala, partikulak zirkuluak egingo ditu, higidura zirkularra egingo du. Ikusiko dugu ze gertatuko zen karga aldatzen badiogu edo abiadura aldatzen badiogu. Imaginatu gora berdina, baina orain karga negatiboa dela. Gauza guztiak berdin-berdinak izango ziren, J bider Q, berdin-berdina, baina orain negatibo bat agertzen da kargan. Beraz, J bider Q ematen du I, lehen bezala, FB bider I, baina hemen negatibo bat daukagun, orain hemen negatibo bat jarri barko dugu. Beraz, indarra egongo da izardatzaren noranzko negatiboan, eskuinera egin beharrean eskerrera izango da indarra kasu honetan. Beraz, indarra horrela beltzarekin egut, horrelako zerbait egingo luke. Beraz, prozedura berdina errepikatuz ikusiko genuke gure partikula honelako zirkulo bat egingo zukela. Bai? Positiboarekin ikusi dugu nola eskuinera egiten zuen, negatiboarekin eskerrera egiten du, baina baita ere garrantzitsua da abiaduraren vektorea ea gorantz edo berantz doan. Kasu honetan nola abiadura beruntz egiten duen aldatu dena da, orain abiadura ez dela izango J, baizik eta minus J, ezta? Delako I ardatzaren noranzko negatiboan. Vale? Hori jartzen dugu, karga izaten duen, jarraitzen du negatibo izaten, beraz, J bider Q badakigu horrek ematen dugula I. Baina, negatibo bat dago hemen, beraz minus I, baina beste negatibo bat, beraz plus I. Beraz, lortzen dugu berriz ere, indarra izatea I sardatzaren noranzko positiboan, beraz, indarra izango da honelako zerbait. Errepikatzen badugu lehen egin dugun prozesua, orain lortuko dugu higidura zirkular bat honelakoa. Ikusten duzuen eskarga aldatzen badugu, aldatzen da zirkuluaren noranzkoa. Aldatzen badugu abiadura, baita aldatzen da. Eta kasu honetan ez gauda aldatzen B, baina imaginatu eremua kanpora irten beharrean barrura sartuko zela. Hemen puntuak agertu beharrean isak agertuko zirela. Beraz, hor baita ere indar magnetiko aldatuko zen eta zirkulua noranzko aldatuko zen. Baina ikusten duzunez, edozein kasutan zirkulo bat betetzen du, higidura zirkularra egiten du. Eta orain kalkulatuko dugu, datua jakinda zelan kalkulatu zirkulo horren erradioa. Zenbateko erradioa izango duen gure zirkuloa. Imaginatu kasu honekin jarraitzen dugula. Vale, indar magnetikoaren adierazpena hurrengoa da, baina nola abiadura eta eremu magnetikoa perpendikularra diren, abiadura honelakoa da eta eremu magnetikoa horri alderen kanporantza doa, beraz perpendikularrak dira, orduan indar magnetikoaren modulua kalkulatzeko nahikoa daukagu Qren modulua, Vren modulua eta beren modulua jakitarekin. Beraz, indarraren modulua izango da Q, V, bider B. Gogoratzen badugu, gravitazioan egin genuela eta eremu elektrikoaren ariketa batean baita ere tokatu zaizkigun egitea, F izango da Newtonen bigarren legetik masa bider azelerazioa, ezta? Gure partikularen masa bider azelerazioa. Baina kasu honetan, la indarra beti begiratzen duen erdira, hor agertu daitekeen azelerazio bakarra izango da azelerazio normala. Eta nork egiten du indarra? Eremu magnetikoak. Beraz, izango da eremu magnetikoak sortzen duen indar magnetikoa izango da masa bider azelerazioa. Baina erdira begiratzen duen azelerazio normala denez, hemetik abiatzen gara. Eta orain egin behar dugun gauza bakarra da, datuak, adierazpenak ordezkatzea. Gogoratzen badugu, FB da QVB, masa bider sesio normala, eta sesio normala adierazia dezakegu V karratu zati R. Beraz egingo duguna da R askatu. Egin duguna izan da, R gora eraman, hauek biak bera, hemen garatzen zaigu V karratu eta V, bat joaten da bestearekin, beraz. Horrelako higidura karga bat abiadura batekin jartzen badugu eremu magnetiko baten gainean eta zirkuluak deskribatzen hasten denean, eta hau gertatuko da abiadura eta eremu magnetikoa perpendikularrak direnean, orduan, lortzeko sortzen duen zirkuluaren erradioa jakin behar dugu partikularen masa, partikularen abiadura, partikularen karga eta eremu magnetikoaren intentsitatea edo balioa. Eta horrekin R lor dezakegu eta ekuazio eta formula hau etengabe agertuko zaigu selektibitateko ariketetan.